bestera, irtera, emango diogu. Bat, bi, hiru! Gogoratu, hiru buelta izango dirala. Helmuga puntutik pasatzerakoan bi geldituko zaizkie. Eta karrera hau kondutan izango da azken finalean. Momentu guztu, Tomin Zubia eta Ariane Isasi bata bestean artetik, gogoratu iaz ere arteko lehia oso bizia ikusi genuen, eta azkena izan zen, azken erruetan Arianek istripu txiki bat izan zuen, eta eroketa baten ondorioz ezin izan zuen kanirako finala disputatu. Bi vuelta gelditzen zaizkie. Adelante, adelante! Gogoratu, beharki bainko partaide bat edo badugula. 12 zenbakiarekin Itzal, Etxebarritik etorri da Gonzal Hernando. Badirudi lehen lasterketara irabazi egin nahi dutela, Ariane lehen postuan, azken bueltan, sartuko dira helmugatik pasatzerakoan. Letxi horre. Bengari! Azken buelta! Bengari! Lasterketa honen ondoren, Odol Garrikoen lehenengo sailkapen lasterketa izango dugu. Umean eserez, zirkuitua ez gurutzatu. Hemen dator, lehen postuan, ez dakit, momentu Tomin Zubia, bere hurbiletik Azabai Ariane Isasirekin, Gonzal hirugarren postuaren bila, eta pizkat atzerako Iratxe. Bueno, hemen dator, gogoratu, finalerako ere oso garrantzitsua dela lasterketa. Ariane Isasi.